Arren igandean, errepidetan gertatzen diren tragedien biktimak oroitzeko munduko eguna ospatzen da. Data hori ofizialki aldarrikatu zuen Nazio Batuen Batzar Nagusiak eta haren helburua da arazo horren inguruan sentsibilizatzea eta biktimen kopurua murriztea. Baita, biktima horien eta haien zenideen sufrimendua aitortzea ere. Bide segurtasuna Nazio Batuen garapen jasangarrirako helburuetako bat da, eta horregatik, eremu horrekin lotutako jarduerak garatzen ditugun administrazio publiko eta erakunde guztiek lanean jarraitu behar dugu trafikoa, bide segurtasuna eta mugikortasun iraunkorra bultzatzeko eta hobetzeko. Stop bide indarkeria kideok uste dugu trafiko istripuek eragindako heriotza eta lesio larri gehienak saihetz daitezkeela. Kolektibo kalteberak, hala nola oinezkoak, txirrindulariak eta motorzaleak arrisku handiagoan daude eta beraz, bide segurtasuneko politikek indartu egin behar dute haiekiko babesa. Bide ezbeharren biktimak eta haien familiak kolektibo kaltebera gara. Eta gure bizitzetan sartzen den ustekabeko gertaera bati aurre egin behar diogu. Fisikoki eta animikoki imagina daitekeen egoerarik basuenean kokatuz. Horretaz gain, prozedura judizial eta judioz kanpoko prozedura oso konplexuei aurre egin behar diegu, epe laburrekoak askotan eta inolako aurretiko esperientzarik gabe. Prozesu horietan, biktimok ez dugu beste alderdiekiko bitarteko berdintasunik. Batez ere, asegurantzaileak eta ezbeharraren erantzuleak diren alderdiekiko. Alderdi horiek bere interesak defendatzeko behar bezala antolatutako eta entrenatutako zerbitzu legal eta teknikoak dituzte. Horregatik, botere publikoek ahalik eta ahalegin handiena egin behar dute biktimok. Lehenik, gure eskubideak ulertu ahal izan ditzagun eta gero, eskubide horien erabilera erraztu eta era guztietako oztopoak kendu prozeduretan aurkez gaitezen. Bai gure komunikazio bideak diseinatzen dituzten administrazioek, bai atestatuetako ezbeharrak ikertzen dituztenek, beharrezko baliabideak eta prestakuntza duten pertsona taldeak sortu behar dituzte, beren lana ahalik eta zehazten egiteko. Bestalde, biktimen salaketak jasotzen dituztenek eta Ministerio Fiskalak ere gertakarien berri dutenean eta jakina, epaitegiek eta auzitegiek gero eta ahalegin handiagoa egin behar dute biktimok lehenik argi ulertu ahal izateko eta gero gure eskubideak defendatu ahal izateko. Eta hori guztia, biktima horiek jasandako kalte konponezinak konpontzen laguntzeko biktima horiek beste askok pairatukakoak bezalakoak baikara. Ez da bigarren mailako biktimarik egon behar. Gure legegilei eskatzen diegu gertaera oso larri eta konponezinen aurrean zigorrak gogortzeko. Gure errepidetan hainbeste pertsona errugabe hiltzen direnean, beste batzuen arduragabekeriagatik horiek saihestu egin baitezke. Biktimen kolektibok bilerak egin ditugu politikariekin horri buruz hitz egiteko,
eta horretan jarraituko dugu, hobetzeko tarte handia baitago. Ahalegin, komun horri esker, duela aste batzuk zigor kodea erreformatu zen. Biktimok hobeto defendatuta egon gaitezen eta gertakari gaitezgarriak zigorrik gabe gera ez daitezen, askotan gertatu den bezala. Senatura hura onartzera joateko gonbidatzeak postu gintuen, une hunkigarria izan baitezen gure kolektibo osoarentzat. Lorpen garrantzitsua izan da biktimentzat, baina ez gara horrekin konformatzen, oraindik asko baitago egiteko. Gure mugikortasuna hobetzen laguntzeko garrantzitsuak eta beharrezkoak diren beste gai batzuk honako hauek dira. Ingurumenaren aldetik osasungarriak eta seguruak diren garraiobideak sustatzea, kalitatezkoak, irisgarriak eta eskugarriak, publikoak, baita integrazio intermodal segurua ere. Gure ustez, oinarrizkoa eta beharrezkoa da prestakuntza kanpainen eta divulgazio kanpainen bidez herritarren sentsibilizazioa sustatzeko neurriak hartzea. Funtsezkoa da bide hezkuntza ikastetxetan egotea eta behetik eraikitzen hastea gure umeekin. Amaitzeko, esan behar da duela egun batzuk mugikortasun seguruaren aldeko ituna sinatu dela Euskadin, 2050erako zero biktima lortzeko estrategiak diseinatzeko. Agiri horren sinatzaileak honako hauek izan dira. Lehendakaria, 3 probintzietako ahaldun nagusiak eta 3 hiriburuetako alkateak. Hainbat erakunde ere egon dira ordezkatuta, besteak beste, stop bide indarkeria. Aurrera pauso garrantzitsua dela uste dugu. Gure esku dagoen guztian elkartean aritzea berresten dugu. Izan ere, itun horrek elkarte hau osatzen dugunok aspalditik eskatzen ditugun proposamenak jasotzen ditu. Ez ahaztu gure lana eta aldarrikapenak ez direla guretzat. Gehien maite genuena galdu baitugu. Orain, gizarte osoaren alde lan egitea da kontua. Gu igarotzen garen tokitik igaro beharrik izan ez dezaten. Ez ahaztu biktimak, guztiok izan gaitezkeela. Eskerrik asko.